Ainhoa izenda naiz, Nafarroako ospitaleko pediatria zerbitzuan nago eta zerbitzu burua naiz momentu honetan, eta COVID garaian ere hor lan egitea suertatu zitzaidan. Eta nire hitzaldian esango dudana izan da nola, garai desberdinetan nola bizi izan dugun COVID-aren pandemia, nola lankideen artean izan ditugun kezkak ezaguera edukitzeko eta adimena izateko, eta nola pertsonalki ere bizi izan ditugun kezka horiek. Gero gure ospitale barruan, ospitale orokorraren barruan, pediatriko zerbitzua ospitale txiki bat bezalakoa da, arlo desberdina dauzkalako, larrialdi gunea, jaioberrien gunea, bi intentsibotako unitatea, konsultategiak, hospitalizazio gunea, eta nola toki bakoitzean ze aldaketak egin behar izan ditugun moldatzeko, hau irauten zuen bitartean, minbizia duten aurretan ze gertatu den, eta nola suertatu ditugun prozedura desberdinak arlo desberdinetan. Gero ere kontatuko ze kasu izan ditugun ingresatuta eta nola izan duten Nafarroko haurrek COVID-aren gaixotasuna, eta denak ondorio gabe sendatu direla zorionez.